Pues lo que voy a hacer va a ser lo que hago a diario, intentar contestar en euskera y hablar en euskera en mi negocio, pero con una chapita identificativa que va a invitar a que el cliente que igual no se atreve, porque me conoce, pues a hablarme en euskera. Malerrekan horren beharra dagola ere iruditzen zait. Herri euskalduna gara, baina unitzetan oharkabin gaztelera jotzeko joera dugu, eta uste dut horrekin hausteko eguna ere ja jetz zaigula. Me gustaría poder algún día poder atender en euskera y es un poco mi ilusión. Gure aubizion ardura izanen litzateke mantxoseago solas egitea, formak osatuagoak igual ematea hitzak hainbertzilean barrin, edo gauzak errepikatu ikusten dugu aurpegi erraroa paratzen dula, gauzak errepikatu bertzen modu batez, lasaixigo, aire dukoekin edo euskara ikasten nahi direnekin egiten dugunean bezala. Bai, iruditzen zait hemen gerozta gehiago dagola gaztelerarako joera, batez ere ikusten dugu norbait gazteleraz hasten dela, gainerako ere gazteleraz segitzen dugun, ez da euskaraz enteintu denek. Eta joera hori nahiko arriskutsua iruditzen zait, ze herri euskalduna garela badakigu, baina joera horrekin hausten aldugu hori ere. Ama naiz eta guraso batzuk euskara ulertzen dute, bino ez dakite kostatzen zaie benpin euskaraz aritzea, eta gustatuko litzaidake horiekin ohitura horiek euskaraldearekin animatzen den eta ohitura horiek aldatzea. Sí, los euskaltzarras les gusta que les contestes en euskera y sí, la gente tiene paciencia. Hemengo ikaslik normalin aitzen dire euskaraz, aire dukoak agian ez, eta agian animatzen aldire belarri prest izatera, eta hori interesgarria izan liteke, haiek integratzeko ikastetxean ere bai. Hau bizi zen belarri prest izan, eta 11 egun euskaraz ezik, urteko 365 egunetan ere euskaraz solasten animatzen zaituzte deneri. Guk etxean, adibidez, denak animatu ditugu izena ematera, eta zuek ere animatzen zaituzte, ekimen argitz interesgarria delako. Yo animo a que todos los euskalparlantes y no parlantes que se animen a ser euskaltzales y a hablar en euskera. Aurrera.